Naita itxali ditut argiak, temperatura hotzago jarri dut eta txorrota irikita utzi dut, zergatikan gure saioa girotzeko. Horrela biziko ote ziren gure arbasoak kobazuleetan, lasai-lasai, aizei gabe, goxo-goxo, hori bai, koberturari gabe, hoi seguru. Eta hori, nik bada espada, 2024 bueltatuko naiz, askoz goxo eta hobeto egongo naiz da hemen, lasai-lasai. Hau bai giro eharra. Kaixo lagunak, eguerdion, eta haupa Itziber Gorrotxategi ongi etorri, zer moduz? Kaixo, eguerdion. Eguerdion, hemen dakao, ekain berriko gida, gaur kobazulutan ibiliko geha, nik argi jaman dut hemen basparetena ondo ikusteko, Bai. Soinu batzuk entzun ditut eta hor jarri naiz dardarka. Gure hartza horti dabil, da argia piztea, bai. Adibidez, kobazulutan, nun ite zuen koxinan? Kobazuloan sarrerako partean. Sarreran? Bai. Barruan ez, bestela keak gehiagi igual, ez da? Hori da. Baina kandilen bat, zuen bat erabiliko zuen barrua joteko eta, ez da? Bai, pentsatzen da arrizko lanpara batzuk erabiltzen zituela, eta ez urmuina dotuaitano erabiltzen zela lanpara hoien erregai moduan. Ai, ama, bai gila santutan oso koipetxuak gila, Bai. Vale. Bueno, gaur olako gauzikin ez ibiliko, ingo deuna da begia hondila, saltza pigante bat egin, eta gero arroz basatila, barazkikin, eta oli bat lagungarri bezala. Ongi? Bai, mesedez. Adi lagunak ikusiko zuz ezaio polita datorren. Bueno, lagunak, eta Itziber, garatuko izuet pausuz pausu, nundik noa ibiliko gehan errezetaiteko garaian, bale? Bueno, hemen ingo deuna da, nola ez begia hondila garbitu, tripakatako izkilou, erruak hartu, erruak laukitxotanin, hemengo kokotxare bai, honi azalak enduko jau, baitare bizkarre zurian dakaan beste pluma hori, laukitxotan ingo deu, eta lapikon salteatuko deu. Kanporateako deu, eta gixau bat itean bezala. Bertan ingo deu, gero barazki gerre. Aurrena baratzuia tipulinakin, ondo goxatuta da honian, pipermina botako jo, baina hemen dakaun dana ez, Hau gabaneruak dira eta hau pipermin oso pikantiak, ni uste bat eta bat botako jo, eta ber balientia zein dan gio jateko, baina sustantzia eukiko. Behin piperrak eta dena goxatuta daka honian, tomatia ebai botako jo, murrizten utziko deu, piperra utza botako dio, eta bukaeran botako dio. Armainak pixkat, gero ardo zurila, eta goxatzen utziko deu, ja txibilakin barruan. Eta gero jai indaka union gixaua, hor botako ditugu maspasak eta pinazik, bale? Eta hori gaurko plateran oinarri izangoa, baina ingo jau lagungarri, zoze fundamentuak bai. Ingo deuna da, sartai batian, tipulina, piperrak eta tomatia ondo goxatu, beste alde batetik ingo deuna da, arroza basatila egosi, 30 minutu hola berri zateitula, eta gero ingo deuna dena nastu. Nastuko ditugu, pixka goxatuko dugu elkarrekin, eta geho martorria botako jau gainetikan, bale? Hemen utziko etola esetuta ondo mantentzeko. Eta hoi gutxi balitz, lagungarri bezala alioli bat ingo dugu. Bertatikan batzuin pare bat hartuko ditugu, goxatuko ditugu sartaian, ez dakit igual hor dauden bitartian hor bertan edo beste sartai batian bestela, geho arrautzakin jarriko dugu, ospin puntxu bat botako jo, birrinduko dugu ekiloriakin, maionesa ingo dugu alioli jakasuntan, eta gero botako izkio amu horreian arrautzak bertara. Ados? Bai. Dena elkarrekin platera erateko dugu, plater kombinatu behar batiteko. Bueno, eta hau esan da, ingo deuna da, lehen da bizi, behitu nitsi bila garbitzen hasiko naiz, eta zuk barazkik martxan jarriko izkiazu. Orduan lantzeko, hemendikan biharko ditut, 3 baratzuri bertan jartzeko 3 bale, hemen beste 3, eta horreako beste bat. Osea, ia buru erdi jaula garbitu beharko dugu, bale? Horreiekin, eta esan dakoa, nik ekingo jot txibilei, bale? Bikain. Bueno, eta aldi berian mingaina eman berdio, bale? Ondo. Bueno, Aitziber, ekain berri, zer da zehazki? Kontatu jendia, ibakite ekain dalako bazulua, baina ekain berri zer da zehazki? Ekain berri da, ekaingo bazuluaren kopia edo erreplika. Zehazki hau esateko da, bertako labar artearen kopia edo erreplika. Vale. Hemen kontua da, ekaingo bazuloan, oain dela, ja 59 urte, 1979an,
arkeologiara eta espeleologiara zaletuak ziren bigizonek labar arte aurkitu zutela. Bai. Eta labar arte hori kalkulatzen da duela 13-14 urte inguru paleolitoaren bukaeran egina dela. 13-14, Bai, atzo goizean. Wow, atzo pasata, bai. Ai, ama. Eta, ekaina aurkitu zeneako beste kobazulo batzutan, denbora asko zeramaten antzeko marrazkia jendea erakusten, orduan ikerlariek bazekiten kobazulo hietan margoak izugarri sufritzen ari ziala, eta giza presentziaren ondorio hutsagaitik, eta erabaki zuten kobazula istea. Ja, egia esan, 12.000 urtean ze mantendu dana, gu junda zapusten zeituan, ez da? Bai, eta gaina nahi gabe gertatzen gauza bada. Gure arnasakin, gure gorputzat berotasunarekin kobazuloko giroa aldatu egiten da. Zelako, alientu alenoko baino txarro ba, o nola, aleno hainbeste urtean mantenten zuen da guk? Behaiek baratzuik nola etzeken agian horrek badakazte ikusia. Ez dakit ba? Ez da, karbono dioksidoa isurtzen dugulako, eta gure berotasunarekin, gure karbono dioksidoarekin, gure arnasan ezetasunakin bakarrik, kobazuloko mikroklima aldatu egiten dugula. Vale. Eta horko landareak, ondjoak, goroldioak, normale baino asko zeroxoago daude, temperatura altuago daukate, ezetasun gehiago daukate, eta janari gehiago daukate, ordan hasten dira, azten. Baina nahi pixkaz raiatzitena dago, hainbeste urtean, ez da nahi zorratu, guk nola zorratzen, igual arkillakin sartzen gana, korrentea jartitugulako, jarri berditugun gauza sartitugulako. Jende asko batea sartzen gehalako, behaiek talde txikiak zian, eta pentsatzen da gainean, noizean behin oso gauza berezia egitea bakarri sartzen zialako kobazulo barrura, janaria etzen kobazuloan barruan prestatzen, sarreran bizizian. Eta sartzen zian barrura gauza bereziagoak egitea, horrek ez du nahi beste kalte sortzen. Kaltea sortzen duna da, 100 pertsona egunero hor pilatuta egoteak. Bai, leheno, gaina ibiliko zian, baina ez danak batea barruan, egune oro, eta dana sartzen bazian, zeu zebazekien seguru ventilatze zuela, oso zeite zuela guk ez tegun nahiten, ez da? Hori da, denbora ematen zien, ze gaina jendea hor bizizan urtaro oso jakin batean, gauza oso espezifiko bat eitea etorrita. Eta... Claro, osea, hemen etzian une oro bizi. Ez, behiek nomadak edo biltariak zian, eta ekain ingurura udaberri bukaeran etortzen. Udaberri bukaeran. Bai, osoko bazulo estazionala da. Vale. Eta zergatik gan, udaran da bero gehiagi, o udaberri udazkenian ze masusta jasotze etortzen zian, edo... Bero arrisko ondiketzen, ze izoztaro baten bukaeran bizizian, sekulako hotza egiten zuen, baina udaberrian etortzen zian ekain ingurura gauza berezi bat eitea, eta zan eizan mota jakin bat. Vale. Eta badakizu zera izatzen zen? Ez dakit, orkatzen bat, o basurdiak edo... Urbil, oreinak. Oreinak, Bai. Eta badakizu zergaitik aukeratzen zuten udaberria oreinak izatzeko? Udaberria, udazkena esan dezu? Udaberria. Ah, vale, udaberria. Ekain bukaera ingurua, hor San Pelaio aldean. San Pelaiotan, hor? Bai, gutxora nik ez dakit, nik pentsatzen dut igual ja oreinak eta teatze zialako pixkat... Bueno, hori... Janan bila edo? Gure bisitariekin askotan daukadan ez da. Oreinak ez dute hibernatzen. Ez dute hibernatzen. Oreinak neguan basoan bizidia. Eta orduan debiltxo zeuden, erresago harrapatzen zituzten? Oreinek zerbait oso espezifiko egiten dute udaberrian. Berreo esatean hori, no? Ez, berrea egiten dute udazkenean. Udazkenean? Eta horren ondorioa gertatzen da udaberrian. Ja, osea, ernatzen aztezian da umek iten, da hauek orduan umen bila etortzen zian, ez da? Taldeko kiderik haulenan bila etortzen zian. Karo. Ez dakit hori publikoan kontatu behar nuken. Bai, a ber, errealitatea kruela izatea. Bai, hori da. Oianeko legea da, azkenean aulagoa dia, erresago harrapatzen dituzte eta hauek aprobetxatik. Zenbateko kuadrilak etortzen zian, eta nondik etortzen zian? Ez dako oso argi zenbat zian, talde nahiko txikiak izango zian, igual 10-12 pertsona, baina espekulazio hutsa da. Eta baita ere espekulazio hutsa da kostaldetik etorriko ziala, seguruenik, ze kostaldean beti ere temperatura barruan baino pixkate pelagoa izaten da. Eta gradu pare bat hori, konfort aldetik eta oso garrantzitsua izango zen beraientzat. Eta gero nora juten zian udan, ez da ideiarik ere. Eta adibidez, hor esan dezun labarro eta marrazki horietan ateatze zian animaliak, guk dakiu ekainen berezia dela zaldiak topatzitugula. Segit jo topatuko dugu bertako marrazkitan, marrazkiak ondo esan daldao. Bai. Labar marrazkiak edo labar marregoak ondo esan daldao. Eta ekain da batez ere zaldiai eskenitako kobazulo bat. Zergaitik... Eta be zaldia izatu ite zuten? Edo ez? Edo behintzat ekainen normalean ez zuten zaldia izatzen. Noizbait batemat harrapatu zuten, baina etzan normala zaldia izatzea. Zergaitik margotzen zituzten? 1000 teoria daude.
baino ekaingo kasuan pentsatzen da agian zaldia behaintzat nolabaiteko animalia sakratua edo totem modukoa bihurtu zala, eta marrazkiak izan daitezkeela animali sakratu horri otoitz egiteko behaiek zeukaten modua. Vale, osea ez da garbi euneko un, ez da? Ez da ideiaik ez dakago esan. Teoria pila badauzkagu, eta... Ezin ezetik esan teoria hori, ez da? Nere lanan abantaila hundi bada, teoriak botatzen ditu dela, baina ez daukadala galderarik erantzun beharrik. Benetan, ez daukat ideiarik ere benetan zergaitik margotzen zuten. Orduan, nik teoria botatzen ditut, zuk ze uste duzu ez dakat ideiarik ere, egia esan. Hortan oso apala naiz. Baina eukiko zu, baina igual ezin esan. Ez da, ekain totemaren kontuarekin oso kobazulo erosoa da. Beti esaten diet bisitariei hori, baina beste kobazulo hotzetako teoria horrek ez du balio. Eta asmatu den bakoitzean teoria bat intentatu duena orokortzailea izatea, labar arte osoa batera esplikatzea, gero... Ezin dutana heldu, beste kobazulo bat topatu da, eta teoria hori erabat bertan bera geratu da. Zakarrontzia? Zakarrontzia hor bilan bota, hor organiko aldezun horrean, vale? Eta hemen bago atxerrek itxarraka. Inaldezuna da, behitu, hau nik salteatzen jungo naiz hemen txen, harriko deula ja martxan, hemen txitsa pixkat emango jot, honek gatzan putoa jarriko jot, eta barazuri horiek... Txikitzen esaten naiz o...? Txikitzen, behitu, behitu. Bai, 6 ingoituguna da xerratu. Bi hauek aliolintzako utziko ditugu, eta beste hauek beltz puntu ipurdi alde aukendu, eta bestia xerretanin, Ez da okuidu ikan. Eta adibidez, ze teknika erabiltzen zituen margoak itek, marrasteko? Gehien bat tinta laua deitzen den teknika da. Tinta laua? Bai, hartzen zuten pigmentua, urarekin nahastu, eta atzamarrekin edo agian erramientaren batekin zabaltzen joaten ziren. Eta gero, ekainen ez da oso ohikoa edo ekain berrin ez gera hortan asko zentratzen, baina baita ere harriz zorrotzak hartuta grabatu egiten zuten. Ja, igual marka o entornua egin eta gero barrukalde margotu edo. Hori da. Batzutan grabatu bakarrik egiten zuten, adibidez altxerri aian horren oso adibide ona da, edo beste batzutan egiten zutena zen aurrenak grabatu, ekainen baditugu horren adibide batzuk, eta gero barrutik kolorearekin betetzen joan. Eta zer erabiltzen zuten margotzeko, ze tinta, txipilan tinta, izan zuen, zamen da gaula txipira ja, edo... Horrek arazo badauka. Erabiltzen bazuten ere, ez da kontserbatzen. Denborakin organikoa desein egiten da. Eta zer da horrein beste kontserbatu, mineralen bat edo harrien bat? Badago mineral bat, manganeso dioksidoa, hortarako erabiltzen dena, baina ez da ohikoena ekainen, eta erabiltzen dutena da beltza egiteko normalean ikatza, eta pigmentu gorria da okrea, dela buztina, burdin erdoliarekin. Zein mantendu da oberena? Ze kolorek dia oberena mantendu dianak? Denak. Denak, Bai, ez da... Gure kasuan, zorionez, denak oso ondo mantendu dira. Bueno, hori da, teknika ona zekaela, ez da? Teknika, kalitatea, ikusin berda marrazkiak ze kalitate, ze perfekzio daukaten. Eta zuk, bertan originalak ikusiko zen ditun, ez da? Privilegiatu bat izango zea hortan, ez da? Ni privilegiatu handi bat izan naiz, ikusi ahal izan ditut benetako marrazkiak, baina benetan oso zaila da ekaingoko bazulan sartzeko baimena lortzea. Ni ekain berrin lanean hasi nintzenean neukinuen suerte izugarri hori, eta, bueno, baditut lankideak ekain berritik ikusi gabe joan direnak, pena handiz. Bai. Bueno, ezin badia ikusi eta mantentzeko urte askoan ala izan behar badu, ala izan beharko, ez da? Ez dago, agian, egia esan, pentsatu behar dugu margoen onerakoa dela. Guk ikuste gaitik, gero gure etorkizuneko jendeak ezin gozatu alizatea marrazki horietaz benetan lastima izango litzateke. Oandik sartzen dira ikertzea, ikerlariak eta gauzak badaude ikertzeko, seguru asko daudela, oandik, ez da? Beti ere aurkikuntza txikiak egiten doaz, azkeneko, ekain berrik 15 urte dara matza publikoaren zabalik, eta azkeneko 15 urtetan hainbat gauza berri argitaratzen joan dira. Ez igual sekulako enpakea daukatenak, baina komunitate zientifikoaren izugarri garrantzitsuak direnak. Onda. Eta oain digan ateako dianak. Bueno, ze gauza baliagarria da ezkaunen bengoko basulutan, Eta bastar guztitan. Bueno, inbiar detena da nik hau markatu deu, ja bertan zukuak eta utzi ditu, pixkat markatuta da, ingo deuna da atera, gero behin barrazkik eta goxatuta euskaunean berriro barroa sartzeko, eta ingo deuna da bitarten erreportai bat ikustea jungo gea. Ados? Zehazki jungo gea Mariskea museora,
Eta ikusiko zuen, zerbait goxu ingo iguen, seguru, dana hona itegu eta, oazen ikustea. Kaixo Joseba, ekaitz naiz, eta hemen nere ondon Ramiro dauket. Opa, Joseba. Eta etorri zeate ezagutzera Mariskea museo jatetzea. Mariskea museo jatetzea ireki genuen azaroan eta Ibonen eta Ramiroren proiektua da. Hau dena hasi zen, plentzin, ireki zuen Ramirok jatetze txiki bat, Mariskea izenekoa bakarrik. Baina hortik aurrera, Ibonekin hitzein zon eta ireki zuten Mariskea museo jatetze. Espazio aldetik, barrukaldean daukeu jangela eroso bat, gero kanpoaldean daukeu terraza oso erosoa baita eta dauzkeu bi mostradore. Barrukaldean dauzkeu arraie eta kanpoaldean daukeu itxaskia. Jatetxe honen kontzeptua oso desberdina da. Eunea, altzea etorri, aldituzu eskatu gauzak hemen bertan bazkaltzeko, edo afaltzeko, edo baita aldituzu hartu etxea eramateko. Daukezu guztie prestauta, pisuek, prezioak, merke-merkek die eta pertsona guztientzat. Eta karta, denboraldiaren arabera izaten da. Hau da gure barruko mostradorea, hemen daukezue arraie freskoa, eta gero itxaskien artean gehien saltzen dienak dira. Guila daukeu baita. Nekorak eta txangurroa. Hauek ikusten duzuen bezala egosita dare, baino baita dauzkezu freskoak. Gure arraien artean arrakasta gehiena dauzkena irudie. Hasteko lupia. Bigarren bizigua. Eta azkena eta hobeena gure erregea, errege arraia. Hemen saltzen ditugun arrainak eta itxaskiak Kantauri itxasotik datoz. Etortzen die Galiziatik, etortzen die Asturiasetik, eta nola ez Bermeoko portutik, Euskal Herritik. Gure sukaldatzeko era oso simplea da. Normalean, itxaskiak egiten ditugu egosita. Egosita eta gero batzuetan plantzan. Eta gero arraia labean sartzen deu eta prest bazkaltzeko. Eta prezioari dagokionez, prezio eramangarriak dauzkeu. Merke. Hora, Joseba, nahi badezu etorri itxaski eta arrai oso gozoak daztatzera, etorri zaitez Mariskea museo jatetzera. Ondo ibili, agur! Hau Angel, eta hau Ibon, eta hau zuen itxaski eta arraiak. Ai, ama, ze txukuna, Ze itxura, ze pintaka esateten bezalanik. Egia esan, eharra gogu eman diguna bertara juteko, baina gaur Donostin gaude eta ea Bilboa juten genean pasatuko gea bertatik, Bezarka da hondi ba, jarraitu horretan, eta gu hemen gehiatuko gea, kobazuluan, bale? Bueno, inbiar deuna da, hemendik, atea ditugu txibilak, ateatzen gelditu naizela, guain bertan, tipulina botako ditut, baratzuriak, eta gero tomatia eta piperrak. Eta beste alde, platertxo hontan ere bai, sarta jontan, hasiko gea, arrozantzako barazki egiten. Eta lagunduko jasun bi piperroie lauki txikitan iten, bale? Bale. Eta bestalde, ingoeten nada ere bai, arrozaia egosten jarri. Bestela, gaur egun hasiko bat, arrozako gaukiko dugu, Ez da unai gordina gatzi, ez da? Bueno, irrikitan nago gehiago jakiteko nola bizizian garai horietan, nola ditzen da, pertsona horiek? Bai, noski. Pertsonak zian, gure igualak, ez da? Gu bezalako txe homo sapiens gizakiak zian. Vale. Gu bezala gure garun gaitasun berdina zekaten pertsonak, behaz gu pertsona balden bagea behaieke bai. Dudi gabe, guk ez dakik gehan, baina behaiek aligilea igual bai. Vale. Eta pertsona horiek, bertan esan dezu udaberrin etortzeziala, ez da? Nilen udazken ulertu eta horret izan de mazustana, baina bueno, udaberrin mazustakin ibiliko zian, bai. Eta nondik etortzezian? Zeintzean behin ibilbidea? Egia esan ez dakiu zehazki ze ibilbide jarraitzen zen. Baina, pentsatzen deu, negua partea behintzat kostaldean egingo zutela. Zeatik, sekulako hotza egiten zuen, izoztaro baten bukaeran bizizian. Izoztaro hori, noaino iritzez, Angela? Nola zion
sasoi hortan gure Ba, penintxula, adibidez. Penintxula nola zion? Kantabriar mendizerratik hegoaldera, ia dena izotzez estalita. Dana izotez, Orduan, pentsatu behar dugu hor, bizimodua oso komplikatua zela, seguruenik populazio densitatea oso bajua izango zen penintxulan alderdi hortan, baina iparraldean ez den asko beto, izotza, etengabeko izotza Frantzia erdialderaino, Europaren ia hegoalderaino iristen zen. Orduan, jendeak hotzetik babesteko behar latza zeukan, eta inguru hau, Kantabriar isuri alde hauta, badirudi pixkan nitxo ekologiko moduko bat zela. Bai, guen esaten du ere, bai hemendikan Bizkaia pasarte golko ontan pixka mikroklima txiki bat bakaula, ez da? Bai, itxasoa ez zegoen gaur egun dagoen lekuan, izoztararen ondorioz... Nun zegoen bai itxasua? 6 edo 8 kilometro urrutira zegoela kalkulatzen da. Aurrea? Bai, itxasoko... Ola, karramarro pila gango zana orduan, ez da? Bai. Ibi 8 kilometro aurreaka? Bai, ez dakit karramarrak hotzetan zemuz moldatzen dian, baina bai, 8 kilometro gehiago zeukatzkaten arrokak hor zertzeko, eta... Egia esan, 10.000 urte, urte asko diala, baina, bueno, zu flixea guten basea, ez da eserrez. Ez, flixakin konparatuta hasi berriak ea. Baina, adibidez, zenbat aldatu da, azkenean 10.000 urte hauetan, gure mundua, ez da? Dena aldatu da, bai. Paisaien gaitik hasita, ze garai hartan gure ingurua izotzezko paisaia bat izango zen, oso berde gutxirekin, oso zuaitz gutxirekin, ze klima hainotzean zuaitzak arraroa dira. Paisaia eremuik eguteranetan, babestuenetan bakarrik egongo zian zuaitzak. Zenbat kostatzen den gure ingurua basarepe imaginatzea, ez da? Bai, berde gabe gure ingurua, ez da? Bai, hori da. Eta orduan, jende hau bizi izan, izotzezko... Ez dut esango desertu batean, baina oso paisaia gogor batean. Baina Antartidan bizi dian bezala iaia, ose? Ez hainbeste. Ez hainbeste? Hainbeste ez. Ze Antartida azkenean oso ekstremoa da, baina gaur egun... Bai, azka ordu oso gutxi argila eta gero dana eguna, eta hori etzan nola izango, baina hotza, bai, latza. Eta adibidez, ernea tortzezian izatzea, eta arrantzaliak zian, barazkikan jaten zuten? Barazkirik ez, ze etzegoen baratzerik. Pertsona hauen ezaugarrietako bada, ez dutela nekatzaritza eta abeltzaintza ezagutzen, ez dute janaririk ekoizten. Gaztainaik ez da hori ez? Gaztainak ez daude, baina fruitu lehor. Urrak, eta... Nola, zate zuen hemen lehen da biziko ogileak, eskurrak initen ziala. Bai, badaude ikerketak, gai horri buruzkoak. Eta bai, aritzak, arteak, egongo zian, urritzak bai, gaztainak eta ez, beste latitude batzutu datozen landareak dira, baina pertsona hauek jaten zuten parte vegetala zen bildutakoa. Hortazak antzuna. Bai, hori da. Bai, hortaz aparte, egoera primaria hogane bai, Ez, baina, adibidez, masusta lehen aipatu duguna, edo... aurkitzen zoazten fruitu, landare, sustrai, haziak bildu egiten zituzten, ez ekoiztu. Etzegoen etxeko abererik, orduan eizatu behar zituzten animali basatiak, eta arrantzan egiten zuten, ekainen adibidez, amurrai edo izokinarenak izan daitezken ornoak aurkitu dira. Orduan badakigu arrantzan ere egiten zutela. Ja, baina gehioi bai errekan ez atunak eta olako historiak ez? Ez. Balia garrapatzea guendik etzian azire ez? Ekainen badago mi arrai edo lenguado bezala identifikatuta dagoen arrai baten irudia. Bai? Hori igual Maria Inbeian ze hori igual ondarretan gelditu zan baten bate. Posible. Edo baita ere mi arraiak estuarioetan itxasadarretan sartzen mendia arrautzaketxea. Eta edo Maria bera goria horietan, igual harrapatzen putzuzulotan edo... Posible, olako zean batetik harrapatu izana edo ikusi izana, ezagutzen zutela behintzat. Ona. Eta, jakiten da, esan dezu nomada ziala, ez dakigula zehazkin nondi nuditzen, baina, ez dakiten, igual gero Afrikan jokote zian, hori bilbide luziak ite zituen, edo... Hainbesteraino ez. Suposatzen dugu, edo kalkulatzen da, egingo zutela urtero gutxi bera bere ibilbide berdintsua. Eta ekain ibilbide horretan udaberrirako eizaleku bat zen. Zer da, pixka guantxe usuak itegoen bezala, usuak o igual bidiarruak ez dakin daudela, eta gero jaten gelditzen dira, eta... Seguronek kilometro... Bueno, goin gu trastornau ditugu gure... Bai, gure soroekin eta gure ohiturekin da, argiekin eta bar, baina... Bai, ez dakigu zehazki zenbat kilometro egingo zituzten beraien ibilbide hortan. Badakigu aurkitu izan direla hainbat kobazulotan oso leku urrunetatik datozen maskorrak.
moloskoen maskorrak adibidez. Esan izan da, baina ez da... Muskuluak eta hoi bai jate zituen, eh? Bai. Zer maskorrak, zerrenak garrapotzen? Lapanak, o muskulunak, o... Lapanak oso ohikoak dira, eta gero inguru bakoitzan dauden... Barietateanak. Eta, kuriosa da, ze badirudi, Pirineoen erdian aurkitu izan dira muskuluen maskorrak. Eta hori izatea, batzuk izategu, leheno itxaso goraino iriste zalako, eta beste batzuk izategu oso nola da, bueno, hori. Parte batean bai, baino kontua da norbaitek hartu eta eraman egin zitula. Ja. Eta batzuk esan izan dute igual beraientzat muskuluen maskorroiek, nolabaiteko balio komertziala dozukatela. Vale. Eta... txampon bezala zituztela erabili, edo... Edo, igual artista, baleore artistikoa edo dekoratiboa bakarrik zen, Igual txintxilik harrikiteko, edo... Bai, aurkitu izan dira maskor zulatuak, txintxilikari bezala erabiltzen zirela frogatuta dagoenak. Bai. Eta, baina baita ere esan izan da, agian hori, txampon moduko bat edo izan daitekeela. Hauek aprobetxatzen zuten eskura zeukaten guztia. Guri nazkapiskat emango liguten gauzak seguru beraie jaten zituztela. Bai, ez da. Bai, baria bat harrapatuta, gozia bali mazio dixe xamurra, Horren beste ez dakit. Horren beste ez dakit. Horren beste ez dakit. Nei ez diazu jarri sasoi urtan zemango nio neurra zerrei, Bai, ez da. Gozia da un lepon. Guane bai emate jot, imaginatu. Guain gauzatin behar dugu, betu, makilla, guain, hau oso pikantia egongo alegia, eta ingo deuna makillo hau jarriko dugu batentzako eta bestientzako, bestela jo pikantia etzatzen nahi gustatzen, igual... Saboreak ez nahazteko. Bai, nahaztuko ditugu eta hau orduan hemen jarriko dugu, eta bestian. Eta lehen esan dezu, bizi itxaropena nahiko laburra zekaela. Bizi baldintzak estremoak zian, oso muturrekoak. Pentsa, etzekitela urrengo egunean zer jango zuten. Pentsa edozein zaurik infekzio bat suposatu zezakeela. Aurkitu izan dira zenbait aztarna, zenbait kobazulotan senda belarrak erabiltzen zituztenak eta abar, baina, arrizko labana batekin zauri bat izan ziteken infekzio eta eriotza. Bai, animali batek garrapatu eta... Izako edozein istripu. Ez dakigu zenbat urte bizizian, baina 25, 30 urterako ja pertsona oso helduak, zaharrak ez esateaitik izango zian. Gure gizartearekiko sekulako kontrastea da hori. Alko genuen gu sasoi hortan bizi ez, baina behaie gurian igual, bai? Nik beti esan izan dut hori. Guk beraien garaian ez dakidala iraungo genuken, baina beraiek gurean asmatuko luketela. Bai, seguru iraungo zuen, lehenu iraute zuen baino gehiago gainea. Ibuprofenoi gartu gabe, gainea, Zagit? Bueno, aspirinaren antzeko gauza bazituzten, Bai, Bai. Zer remate zioen. Hori, erlian zeo izango zan propolegoak eta sahatzare bai, Sahatza erabiltzen da, azido azitel saliziliko dauka, eta sahatza erabiltzen da, sahatza da oinarria, azido azitel aspirinarena. Bai. Eta badakigu zenbait kobazulotan aginetako minak eta... Bai. Aginetako minak sendatzeko eta erabiltzen zituztela sahatzaren azalak. Ona. Bueno, eta behaiekor, borrokan da ibiliko zian beste tribu batzukin daolare bai? O bakarrik zeuden, edo lagunak zian, topatze zian guztik, edo... Munduan oso jende gutxi bizi zen garai hartan. Orduan... Oso gutxi zen bat, datu bat hola gutxi gura berakoa. Bai, planeta osoan milioi bat pertsona inguru bizizela dioen daturen bat badago. Ez dakit zenbateraino den zehatza datu hori, baina jende gutxi bizi zen. Gaurko arekin konparatuta oso gutxi. Eta nun bizi izan gehiago? Asia alden, Europa alden edo Ameriketan? Afrikatik gatoz. Afrika alden. Eta Afrikatik ekialde ertain hurbil inguru hori oso populatuta dago, eta gero Europa Mediterraneo aldean aurkitu izan dira aztarna asko baita ere, naizta ikuspegi hori badoan aldatzen, Europa iparraldera gero eta aztarnategi gehiago daude. Orain arte ez ziren bilatzen, edo arraroa zen hor bila ibiltzea, jendeak uste zuen horre zintzela inor bizi izotzaren ondorioz. Gero eta gauza gehiago ari dira agertzen, urtero daude aurkikuntza berriak eta ikuspegi aldatzen ari da. Zertan aldatu da gehiena ikuspegia, adibidez? Adibidez, orain dela urte gutxira arte, homo sapiensak ginen labar artea sortzeko edo arte abstrakzio hori aitortzen zitzaigun giza espezie bakarra.
Eta azkeneko urteetan dago eztabaida bat, zenbait kobazulotako dataketetan oinarrituta, ja, neandertal gizakiari, gure aurreko espeziari, gaitasun hori onartzen diotena. Bagenekin neandertalek beren burua apaintzen zutela, baino ez zitzaien onartzen oraindik burmuin gaitasunik beste gauzak marrazteko, hormetan marrazkiak egiteko edo. Baina guain alegia baietz. Eztabaida badagor, oso eztabaida interesgarria. Ze bai estatzen baldin bada, erabat aldatuko da orain arte arteari buruz dugun kontzeptzioa. Ikastolako liburu danak guain ze handere nioei da bronka botatzen zuen nahi, zera kutzi dira zunei? Ez. Garai hartan erakutsi zuten hori da. Bai, beste gauza jakintza zientifiko guztietan bezala gauzak aldatu egiten dira. Orduan, tokatzen zaigu, orain arte ez ginen ari ondo, edo genekien esplikatzen ari ginen, eta orain aldatu behar dugu. Bueno, hori bai botako dio, eta hori pikatzen zunean hori bai botako dio. Bagoaz oso ondo, Beitu hemen, ja txibilan gixauak ze itxura hartu duen, guain horringo deuna da, hau ni botako jot. Hau, brandit ja, koñaka, horrona, etxendaka zuen askura, Zua pixkat eman, vale, hartu diguzua, gehiagiez, urge seginte dakalako. Baino ez da okuidu ikain, guain, ardo txurila botako jo, horrela xe, eta zuzenian txibilak. Eta hoi dena pixka goxatzen danian, ingo deuna da, pinazik eta mazpasak bota. Hoi gixatzen dakau, hoi goxatzen dakau, hemen ingo deuna da. Falta zaigun piperberdia bota, eta piperberdiakin bateare bai, tomatia, eta murriztuen utziko dugu hau dena. Bagoaz txirrikitxarraka. Bueno, eta gara hortan ja, matzat ardu eta baltzekaen. Gure inguruan klima gaitik ez dugu uste, baina gaur egun matxa dagoen lekuetan garai hartan ere matx basati egongo zen, eta badaude erabiltzen zituztela likorrak eta pentsatzen duten ikerlariak. Ardoa, bagian ez, baina matxaren likoreren bat, seguru baiet. Seguru baiet. Bai, pikanti ongo zen, baina, ondo pasatko zuen. Berotuko zian bintzat, behoteko zoz erabiliko zuen, ez da? Bueno, hau esan da, jungo geana da, kurdelonea, Donostin daula, eta ardo goxo dazka, guazen bertara. Kaixo, eguerdion, Lourdes naiz eta aurkeztuko dizuet Kurdelon ardoteka hemen Donostin Gros auzoan. Kurdelon sortu zen 2019an proiektu bat izan zen, Agustin eta Álvaro Rigada etorri ziren Argentinatik eta nahi zuten olako ardoteka bat ireki hemen Donostin eta beraz abenduan 2008an irekin genuen. Hemen duzu aukera ardoa dastatzeko kopatan, gure karta zabala da. Eta ere bai, ardoa erostea etxera eramateko eta dastatu zure etxean. Orain, 1600 gutxi gora bera erreferentzia daude, eta hemen topaketak egiten ditugu. Adibidez, elkartzen gera 8 lagun eta dastatzen ditugu ardo desberdinak, zonalde desberdinak, adibidez txampaina, borgoina, hilabetero egiten dugu olako topaketa bat. Topaketa hauetara edonor apuntatu alda eta dute ate irekiak. Ezagutzen duzu zer den Kurdelon eta aurkeztuko dizkizuet 5 ardo 3 platerekin dastatzeko. Bueno, ni hasiko naiz txampaina batekin. Iruditzen zaitelako urdaiazpikoarekin oso ondo joango dela eta hemen dugu 3 matz mota, Pinot Noir, Pinot Meunier eta Chardonnay. Txampan erreserba bat, kolorea horia nahiko argia, eta sudurrean minerala gero dauka bere briotzen nota horiek, txampainakoak, beraz, eta niretzako txampaina eta aperitiboak hartzeko, pikatzeko zerbait, ola baskari baten aurrean, ongi doa. Orain, jarraituko dut txakolin batekin, Getareako txakolina, makatzak Wild Wines, Jon eta Aitor dira produktoreak, eta mahatzak Ondarrabi Zuri eta Ondarrabi Zerratia.
pentsatzen dut ere bai aperitibo bezala eta urdaiazpikoarekin ala patearekin ondo etorriko dela. Bueno, salinoa ere bai, hemen gaudela itsaso aldean, ez? Hori sumatzen da Zudurrean. Eta beraz oso minerala ere bai. Orain bidaiatuko gera Borgoinara eta iruditzen zait oso ondo etorriko dela jarraitzeko patearekin, urdaiazpikoarekin ere bai, baina beraz ja gauden patearekin, bueno, ondo etorriko dela. Hau da Domen Montil, da Pinot Noir, ziditatea dauka, fruta pila bat, freskoa da. Laugarren ardoa izango da Juranzon bat, hau da Clos Lapeire, upategia, hemen oso gertu dago, Po aldean, eta ardo gozo bat da, mole, han esaten den bezala. Eta aukeratu dut gaztarekin daztatzeko. Mahatzak dira gromanze eta petimanze. Eta bukatzeko aukeratu dut oloroso bat, orain joango gara Jerezera. Hau da antike olorosoa, mahatza da palomino fino, nire ustez gaztarekin daztatzeko. Ikusten den bezala, ardo generoso bata daukak kriantza oxidatiba bat, hortik dator, usaia, kolorea oso komplejoa dira, salinoak, bai. Honekin bukatzen dut nire 5 ardoen aurkezpena, eta hemen gaude Donostin, Kurdelonen, zuen zain, eskerrik asko eta agur. Ai, ama, Lourdes, zenba gauza dazkazuen, da ze argilaga diguzun historia, Ardo daztaketa buena telebistan izatea txarra ez diala daztatzen, Mikatxi lamar. Baina, bueno, ezagutu ditugu, oso onda erakutsi diguzu, eta mila esker eta jarraitu hola, eak usten gudan hoi. Bezarka da hondi bat, eta gurian jarraituko dugu. Hemen txe, behitu barazkitxuak, Ze itxura hartzen nahi dian, hemen tipulina, piperra, eta usai badaka, eta batzu jadakau, besteik gabe. Eta hemen, guain ingo deuna da, iragatzita dakaun, arroza bota, eta zienengo 5 minutuak hor ingo ditugu, eta gero esan duen bezala bukaeran, martorria botako jo. Guain jabadakaula papeltxoak entzia, hola fresko mantentzeko. Bestalde, nik hemen inbiarretena da, pinaziak gorrituko ditu lapikotxo batian, hola, beti bakizu, fruto lehorra tostatuta beste ikutu baka, eta gero botako ditu barroa, eta guain, botako ditutena dare bai, mazpasak, eta mazpasak jungoia hidratatzen, bertako urakin, eta holare bai lagunduko jo saltxa loitzen eta gaina goxatzen. Eta aldi berian gauza nahi zuzen, ni daztatu egoentxea berzen museon, eta hola egon naiz mengainakin. Dago pikante, Orduan, bakoitzak etxian niten bazo igual lontxita botata nahikoa, Vale. Bueno, hau, martxan dakau, oira bisauta, eta zukin bihar diguzu aliolia martxan jarri, vale? Ingo zuna da bertan, 2 baratzuri ali hauek, kenduko jozu iskinatxo hau, eta hau, gorpuntxu hori kentzeko, bertan sartu arrautzakin, ospin pixkatekin, eta ingozuna da gero ekilorea bota. Arrautza, iristen bazaigu biaz bat, ekilorea bikoitza botako dio, bale? Eta gero behi-behian mantendu, eta goraka igo pixkanaka. Beste gauzat ingo deure bai, behitu. Nire gustatzen zait alioliak, ekiloreak initia, batzuian zaporek eta mantentzeko ondo. Baina oliba txorrota da txiki bat horrela, alinatzeko bezala ondo tortze zaio. Eta gatzare bai botako jo, xosito ez gai bilikota. Vale? Bikain. Bueno, eta hau dana aipatuta geho, esan behar duguzu, ekain berri, noiz dago irikita, noiz aldeun jun, nola kudeatzitu zuen, bertako bisitak. Printzipioz, ekain berri irekita dago asteartetik igandera. Asteartetik igandera, bale, astelena jai. Bai, denboraldiaren arabera goizean lehentxeago, beranduxeago hasten gara, eta arratzaldean beranduago edo goizeago bukatzen dugu, orain eguan 6etan, azpiak arte udan. Orduero, printzipioz, orduerdiro pisitak idatu badago, ekain abentura deitzen diegun esperientzia tailerrak daude, eta eskaintzen dugu baita ere aukera denboraldi altuan, martxotik abendura bitartean, Lili Jauregia bisitatu eta 17. mendean murgiltzeko. Zer da zehazki Lili Jauregia? Bada, 15. mende bukaeran eraikitzen hasi zen jauregi bat, estilo gotikokoa, eta orain dela urte batzuk zahar berritu zen, eta nolabait jendeari erakusteko erabaki zen bisita gidatuak egitea, eta egin beharrean, kaixo hemen gaude, hau da Lili Jauregiko maila,
Andre Madalenek, Lili Jauregi itxi zuen Lili familiako azkeneko kideak erakustea bisita antzestu baten bitartez. Ze polita, ze ona. Eta zure kasua zein da, bere papel hartzen duzu? Ez. Tokatzen zaizu batzutan? Ez. Nire antzerkia izugarri gustatzen zai, baina Andre Madalen gauza altua dia, hitza handia dia, eta ez. Vale. Olioa, zu kalkulatuko jaso mesedez, ni pixka miopea naizela. Bai, baitu, errezingo zu, urrengoako, baitu, hemen biaz bali makau, beste bi oli joana, orduan botako dugu horrela, ras, eta gutxi gara bera, hor dakau. Guain garrantzitsua da, behian euki eta behian mantentzia. Ospina dana bota aldiozu. Bai, bota diot. Bixigarri onko du, ez da autu dikan, lasai. Behian euki, bale? Pikantea bajatzeko da. Pikantea bajatzeko, oso ondo. Eta zu bisitak esan dezu ordu erdiro daudela. Printzipioz, bisitak idatu badago ordu erdiero, bai. Orduan, zukutezea eta urrengoan sartezea eta tope balin badago urrengoan sartezea. Ez da zehazkiola aurretik sarrerak hartu behar ditugu, bai. Aurretik sarrerak hartu behar ditugu. Komeni da ordu neukitzia. Online hartu daitezke. Vale. Edo, zestako turismo bulegoan erosi daitezke gure sarrerak. Bisita bakoitzak gehienez 20 pertsonakoa da. Bai. Beraz, komeni da aurretik. Vale, ni usten dut hau listoa kasula, Bartzuia oso dago, baina. Bai, a ber, batzuia, pusketa gatu. Bai. Oso ondo. Boa, ningo deuna da, olio pixka gehiago, gorputza pixka tartzeko. Vale. Orduan komeni da leno hartzia, ez da? Bai, komeni da aurretik erreserbatzea, edo online aurretik erostea sarrerak. Bai. Batez ere, denboraldi altuan, aste santuan, baldin bazatozte, oporretako garaian... Apatai behiraz gelditzeko. Hori da, bai. Ze azkenean 20 pertsonako taldeekin oso esklusiboak dira bisitak, oso pribatu, oso pertsonalizatuak, eta komeni da aurretik gordeta eukitza lekua. Bikan. Eta jendiak bertara juten danian, zerren bila jutea, ze gustatzea jo jakitea. Hoi listo dakau, A ber, bai. Ezin hobe, guain botako izkizu hor arrautzatxo hoi edanak, eta lau buelta eman, eta listo dakau. Ze gustatzea ikustia, o... Zela gehienakin txundituta gelditzen dana jendia? Jendeak asko galdetzen digu, ea ze giza espeziek margotu zuen ekaingoko bazuloan, homo sapiensak, inongo zalantzari gabe, eta batez ere, jende askok, aurrek bereziki, baina baita helduek ere asko galdetzen diguten gauza bada, ea ekainberrin xagusarrik badugun. Xagusarrak? Bai. Eta baldaude? Beti esan izan dugu ez, baina justu iazko dudan, xagusar kolonia bat etorri zaigu, eta gure txoko batean umatu dira. Bai, Kolonia hundila alda. Orduan guain ez etzik esan. Oain ezin dugu ez etzik esan. Eta jendea zeitea, gustatzen zailo bildurtu itea? Nik ez dakit, jendea badu miresmen bat, edo nik uste beldur puntu badela xagusarrekin. Bai, Bai, eta, oso animalia fascinanteak dira, eta beti esan izan dugu ez guk erreplika badenez ez daukagu xagusarrik, baina orain ja ezin dugu hori esan. Sartu zaizkitzu eta ekain berrine bai bizidea horren, Aurtengo udan xagusarrak, iazko udan xagusarrak. Hori da replika oso ondo inda da, hola. Bai, hori da, bai. Xagusarrei gustatu zaie behintzat, ez da? Bai, etxean bezala sentitun dira non bait. Eta bitartean insektu garbiketa bat egin digute inguruan. Hoi esaten du oso nadala, kudeatzeko insektuak eta dana, ez da? Zugarri. Zenba jende pasatzen da urtean zehar bertatikan? Urtearen arabera, eta gu batez ere eskolekin egiten dugu lana, baina 30.000 bisitari inguru ibiltzen gara. Ona. Eta ze izaten dira, eskoletako jende asko, gehiena eskolak eta hola izaten dira? Urtean zehar bai, eta gero ja aste santua, uda, aste buruak, zubiak, gehiago familiak, publiko partikularra. Batez ere hemen inguruko jendea, eta jaudan gehiago atzerriko... Ume txikitatik aldu egun, ose konbendatzen dezu? Bi urteko batek ere aldu egun? 0tik 120-rako eskaintza badauko. Aber, harrapatzezun 120-koen bat. Eta, guk eskaintza didaktikoa eskolentzat HH-tik daukagu, aurrezkuntzatik. Ordan, 2 urtetik hasi gaitezke, eta batxilergora arte eta heziketa zikloetako ikasleentzat ere egokituta dago. Eta hortik aurrera, familian datorrena eta umearen arabera, umea beldurtia baldin bada, ilunari beldurra baldin badio, ez du esperientzia ona pasako. Baina saiatzen gara ume hori ere eroso sentidu da egin gurekin, eta beldurroiek gainditzen joan dadin poliki, modu oso didaktikoa da hortarako ere. Bai, egia zen, niko bazuluan, behitu, egon naiz, noiz historia zabodakadoz egine bai tokatu zeit, gaina zuk erakutsi dira, zu zerbait bai, Ez zanko bazulua, baina zulua bai. Bai, zulua bai. Eta egia zen,
olako lekutan sartzen zenien, topatzen desun, hotza, esetasun puntu hori. Bai. Esatezu, Bai. hau, urazpilan sartzia bezala, esatezu, hau ez da... Beste Gure mundua da. bizitokia, ez Beste da? mundua da. 6. kontinentea deitzen diote, lurpeko Seigarren munduari. kontinentea. Bai, eta beste mundua da. Bai, eta hori guk erreplika batean nabaritzen dugu, imaginatu benetako kobazolo batean. Ba, bai, hala da. Bueno, hemen txikus aldezu ze gixau hain deun, Txibiro jana, hemen txedakau, hau jarriko dio oinarri bezala. Vale, gero hemen goiarakada botako dio indeun arroz basati jana, vale, oso ondo, eta hemen ningo deuna da, behitu, indezuna, jarriko jau pixkat hemen. Jarriko dio hemen goiara bat aliolina, eta horrei gainean martorritxo bat. Horre da, Eta beste gabe, indeu, elkarrekin, eundeko gixaua, txibiro jana, pikantia, eta mila esker etortzegatikan, eta badakizue, norbaitek, ekain berria jun nahi badu, aneongoa, ez ziberzuen zai. Irubikoitza, ekainberri.eus, badakizuen on gauden, mesedez etorri, Eta ikasi. ikasi eta ikusi. Agur lagunak.